Arratsalde on danoi, eta ongi etorri urriko ohiko udalbatzara. Oraingoan formato diferente baten, pandemia egoeran eboluzioak eraginda, oraingoan bakarrik talde politikoetako bozeramaileak, neu alkate moduan, eta beste kide guztiak telematikoki jarraituko da udalbatza, eta kasu honetan PSeko bozeramaile Albertok etxetik jarraitu behar izango dau, herriarteko mugikortasuna gutxitze aldera. Beraz, formato berezi honetan, beste egoera larrixa daukagu berriz herrixan, eta horri aurritzeko modu honetan egokixena pentsatu dena. Lehenengo puntuekin kontxi. Gai zerrendako lehenengo puntue da 2008ko irailaren 28ko aktaren onarpena. Izenak esango ditut eta jun erantzuten, bale? Gorka Artola? Alde. Txon. Kendu behar. Ainhoa Lete? Ainhoa Lete? Entzuten dezue? Arazoen badago mikrofonarekin uste dozalan. Entzuten dezue? Bai. Bai ginen gai zerrendako lehenengo puntue aztertzen eta bozkatzen. Alkatek botoa emando eta orain Ainhoa Lete. Akta onartzarekin ados? Esan. Igual behatzak inemarko dugu. A ber, onartzaren alde zaetenak jaso besoa. Onartzaren alde zaetenak jaso besoa. Osea, eske pentsatzen dut, Angel? Bueno, danok, ezta? Baho batez, onartuta gehatzen da. Gai zerrendako bigarren puntua alkatearen jakinarazpenak. Gai zerrendan, gero hirugarren puntutik, 9. puntura dauzkun gaiek, pasatu die batzorde informatzaile konbokatu ziren, pasatu ziren, baino EAJak ez ditu izendatu batzordeetarako ordezkariak eta ordezkari horien ordezkoak, eta kontuan izan da gutxienez 3 kide egotea beharrezkoa dela, gauzak aztertu die, inkluso EAJko ordezkariak egon die bileretan, nahiz eta ez duten parte hartu, baina ez die behar dan bezala diktaminatu. Orduan, aztertzeko modue garen egoeran da baieztatuta pleno honetan aztertzeko gaiak diela. Hortarako behar da erabateko gehiengoa ados egotea. Orduan, noen botatzen dena da, 3. 9. puntura, gaur aztertzea. Konforme zarete? Aldeko botoak? Kontrakoak?
Abstentzioak? Pleno honetan aztertzea erabakitzen dira, 9 aldeko botokin, 7 aurka eta abstentzio batekin. Eta noain, ia zingo naiz gai bakoitzekin. Udal taldei asignazioak. Uztailean berrantolaketa bat onartu zen, batzorde informatzaile eta segokienean, orduan asignazioak ere aldatzeko proposamena dago. Zozer adierazi nahi dezu edo bozkatu egiten dugu? Bozkatu. Udal taldeen asignazioak. Aldeko onartzeko, aldeko botoak. Aurkakoak? Abstentzioak? Onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik? Gure aldetik, esatia EAJ-PNV-ek ez duela ordezkariak izendatu eta horregatik era berezi honetan tratatu behar dugula, juridikoki holan izango da, baina nik uste momentu honetan gogoratu behar dela, gu planteamendu bat egin ginuela, negoziazio baten edo mahai baten zabaltzea eskatu genuela gobernuari. Hain zuzen ere, berriro eskatu ginuen urriaren 14an eta joan zan ostegunean eta tartean batzordeak deitu eta ospatu egin die. Horren erantzuna 22an jaso ginuen eta 22an eguerdi partian, eta horretan ere, esan ginen horren arabera gure izendapenak egingo ditugula. Eta hala eta guztiz ere, batzordeak deituta zeren, lehendik ez bakarrik honetan, baizik eta joan zen hilabetean ere. Orduan, pentsatzen dut hori leporatzea gehiegi dela. Bilatu dugu eta bilatzen ari gara ondio, eta ez gara nekatuko, bilatzen ari gara adostasunera heltzeko bideak eta horregatik gure jokabidea. Eta horregatik, behin eta berriro esan dugu, ez garela ados, eta segun ze planteamentua daukan gobernuak, gure ordezkapenak egingo ditugu zentzu batean edo bestean. Kontutan hartuta, 22an jaso ginuela zuen erantzuna, pentsatzen dut, lehendik ja lan guztia eginda zeue eta zuzen esan lan hori. Orduan, bai, ez dago izendatuta, baina gobernuak 22an, hau da, ostegunean, eman zigun azken bat erantzuna. Ontxe bertan sinatu dut, hori jasotzea. Orduan, hori kontutan hartuta, eta gure desadostasun hori kontutan hartuta, abstentzioa erakutsiko dugu. Abstentzioa erakutsiko dugu eta gure tristura osoa erakusten dugu ere. Azkenean, honetan ere gobernuak aukeratu du bide bat, eta da gehiengoa daukan bidea, gehiengoa dauka eta aukera dauka, eta zilegi da noski, baina horrek ez du esan nahi adostasunarekin edo partekatu egin duenik oposizioarekin, eta hori da momentu honetan berriro esaten dudana eta berriro salatzen dudana. Uste dut luze jardun dugula gai honen inguruan, bai aurreko udalbatzan, baitxa uztailekoan be, esan bezala antolaketa berrixan planteamendu uztaileko batzordean onartu zen, eta arrezkero EAJak esadostasuna agertu zebalako saiatu izanga gauza batzutan bide batzuk uztartzen, eta aldaketa batzuk inkluso planteagoa zindako lehengo planteamenduaren gainean, bide horrek komunak izan zeizien. Uztailean erabaki txako antolaketaretatik batzordean martxan jarri biharra zeuan dudabarik, eta irailean hala deitzu ziren eta urrian bebai, eta udalak funtzionatzeko batzorde horrek itxia ezinbestekoa izan da, bihar behar euskazan martxan egotia.
Esandako moduan, eta aitortuta ez gala llegau punto berdin hortara eta adostasun oso batera, uste saiakera bat bai egondala gerturatzeko, eta antolaketa horretan aldaketa batzu etxertatu diela bide horretan. Eta gure aldetik ez delo indako planteamentua moldatzen saiatuga eta bide bat uztartzen, uste dut inbiarreko kontua zala eta saiakera horren ondoren antolaketa berrixak bere hortan osorik martxan jarri beharra dukagula, izendapen horrek inbiarra darela udalaren funtzionamentua ez baldintzatzeko eta hemendik aurrera bidean elkartuko gala. Bai, bidean elkartuko gara eta lehengo moldaketak ja ikusten ari gara. Batzorde horien maiztasuna zan gure kezka bat eta ikusten ari gara maiztasun horren finkatutako araua ez dala beteko. Ez dala betetzen, de hecho. Orduan, bueno, ez dakit. Begi izan dago. Eta horretaz gain, nik esango nuke eraman duzuela gaia azken muturreraino, 14an bilduta 22an jasotzen dugu erantzuna eta 23an 10etan deitzen duzue batzorde berezi hori, beraz zer esango dut nik, benetan erabaki duzue gehiengoarekin gobernatzea eta hori erakusten ari zarete. Bestela, bazeuen beste bide batzuk, bazeuen elkartzia, bazeuen asaltzia, bazeuen bilatzia beste elkartasun punto batzuk. Ez duzue bide hori aukeratu, eta alderantziz, aukeratu duzue, gehiengoarekin gobernatzia eta aurrera jarraitzia, bai edo bai. Naiz eta lehengo deiak, igual oso zuzenak ez izan. Zuen aukera da, ez guria. Errepikatzen got, gehiengoa daukagu bai, eta baliatu beharra dago neurri baten aurrera funtzionau izateko, baina ez dut uste borondate kontua danik. Saiatua konpartitzen, antolaketa aurretibe konpartitu da zen, ondoren moldaketa batzuk itxen saiatua, eta ez gaiegau, esan duen moduan ez gaiegau akorde batera, baina uste dut badala funtzionatzen jarraitzu beharreko kontu bat, eta antolaketan inzan proposamenetik moldaketa batzukin ondoren aurrera jarraitzea erabakitzen da, eta bide hortan jarraitzu beharko dugula. Horrengo puntua mazera eskontzi. Laugarrena, aurrekomunikazio bideko obrek udal baimena lortzeko prozedura laburra eta azkarra arautzen duen ordenantzari, obra txikien udal baimena lortzeko prozedura laburtua eta azkarra arautzen duen ordenantza aldatzen duenari hasierako onarpena. Hasierako onarpena emango litzaioke, 30 egun neongo litzeke jende aurrean, eta ia behin indarrean sartzen denen ordenantza berri hau, lehengoa, obra txikien udal baimena lortzeko prozedura arautzen dona, indargabetu egingo litzeke automatikoki. Orduan, aldaketa hasierako onarpena ematearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Nik moneko nuke. Uste dut badala hirigintza arloan lako lizentzien obra baimenen kudeaketa nahiko konplexua izan da beste herri batzukin konparatuta Bergarako udalean, eta uste dut aurreko legealditxik hasitza bazebilela lanketa bat prozesu hau aurrera eruateko eta kudeaketa hori herritarrei begira erresteko, eta lan hori ordenantza batera ekarri beharra zegoen nolabait egingarri bihurtzeko eta errestasunak emoteko herritarrei obra txiki horretan baimenak lortze aldera. Eta uste dut bide horretan ordenantza hau erramintza interesante izango dela, erresten da bena herritarren akzeso administrazioa eta administrazioan erantzuna azkarra izatea, eta pauso bat gehiago dela administrazioa herrixakiko lotura horretan bidea erresten. Nik uste Gorka bidea errestearen alde danok egin dugula lan, eta precisamente horregatik pena tamalgarria da, gaur posible ez izatea aldeko bozka emotia, eta gure ekarpenak egitea.
eta ez duzue emon, ez duzue sortu gune bat hortarako. Eta holan ekarri duzue gai hau azken momentuan eta era traketz honetan. Ez dut onartuko Elena Lakorik, hau lantzeko forua batzorde izan da eta zeko aitzortu duzun moduan, desadostasun batzua itxik, baina ez duzue parte hartu foro horretan azkenengo bilebetetan, eta ara eruan da lanketarako dokumentu hau, esan dako moduan aurretik oinarri zekarrena eta oin egikaritu dana, baina lanketarako esparrura eruan da eta batzordera eruan da honen zerriborrua eta aportazioak itxeko sasoia be zabaldu. Lanketarako tokixa bazeuen, baina esan guria, eta behin eta berriro esan dugu, eta hori da, moldatu egin nuena onerako, eta onerako ze da, onerako da herritarren aldeko bide bat zabaltzen, eta herritarrek behar zuten azkartasuna bermatzeko, eta herritarrek behar duten maiztasuna bermatzeko, eta hori dana ez duzue bideratu. Eta gehiago esango dut, gardentasunaren ikuspuntutik asko galdu dugu eta galtzen ari gara. Eta galtzen ari gara honetan ere. Hilean behin dau batzorde hori zehaztuta, eta hilean behin ikusiko ditugu hainbat gai. Beste askok eta askok ez ditugu ikusiko, eta ez dugu edukiko gure aukera ekarpenak itxeko. Ez dugu edukiko. Galdu duzue bidian, galdu duzue hori, zuek galdu duzue, guk ez dugula parte hartu, ez da hori arazo. Guk beti hartu dugu parte, beti izan garea eraikitzaileak batzorde horretan, eta zu badakizu, holan izan dela, beti ipini dugu mahai gainean gure proposamenak, gure ideiak eta onerako gure ustez, ez dut esaten beti ondo edo asmatu dugunik, baina gure ustez onerako dien ideiak eta proposamenak, eta, ukatu duzue hori. Ukatu duzue eta bideratu duzue beste formato batera nun guk ez dugu ikusten gure proposamena jasoko dienik eta ez dugu ikusten desde logo maiztasun horrekin gure proposamenak inongo etekina izango dutenik. Berriro eruan dozu antolaketaren eztabaidara, uste dut eztabaida hori superagoa dela, esan dugun askotan eztabaidatu dugu, baina itxatu duzu bestia eta da parte hartu duzuela. Esan dako moduan eta zuek eskatuta aktan alaxe jasotzea, batzorde horretako aktan jaso da zuek presente ongo zinetela, baina parte hartuko zinukiela. Eta ordenantza hau, esan duzuna eruan ezala, hortiko batzorde datera, eruan zan, zerriborro moduan, eta usto presente zinela. Zentzu horretan, nik mugatu naiz, aitzatu zuna ez ginuela eruan, eta ez ginuela aukerarik euki parte hartzeko. Hau batzordera eruan zan, zeu presente zineten eta erabaki zinen parterik ezartzea. Zilegi da, antolaketaren eruan inguruan eztabaida sakoan egonda eta gaur be lehenengo punta hoiz esan, baina uste dut uka ezina dela parte hartu ez izana. Kontxi, mesedez? Ez bakatu, parte hartu ez. Ez genuen ekarpenakin, oso desberdina da. Ez genuen ekarpenakin, eta ez genuenin gure batzorde edo pleno honetan agindu zenutelako negoziazio bat zabalduko zala. Eta hori nahi ginuen, eta zan ginuen bitartean jungo gara erantzunkizunez, eta jungo gara gaiak ezagutzeko. Eta gure, bilatuko ginuke, gure ekarpenak helarazteko. Batzorde horretan ez. Bilatuko dugu gure ekarpenak itxeko. Baina ez esan parte hartuko ez dugunik. Ez dut hori esan. Gu jungara eta entzun dugu. Baina ez dugu horretan ekarpenakin negoziazio baten zain geundelako. Ez da heldu. Lehen izatu bezala, negoziazio hori emonda, segurazko ez zeuek nahi zinuen terminoetan, baina emonda, eta parte hartzearena ez da guk esan dakoa, zeuek aktan eskatuta presente egongo zinetela, baina parte hartuko ezinuela jaso zan. Beraz, ez dut uste edanik balorazio bat, da zeuek jasotzea eskatutako kontu bat. Kontxi, mesedez. IBAPekin hitzarmena euskarazko prestakuntza eta normalizazioa kudeatzeko. Proposamena da hitzarmena onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Hitzarmena berez da orain arte indarrean egondan berdine, baina nola berritu beharra daun hainbat denboratik berritzea bialtzen duen.
Nik ez duenez. Bueno, hori izan. Bilera bat izan da, azkenengo plenuaren ondoren indakua eta ondoren erantzun bat. Baina aurretik, idatzizko erantzun batzuare, eskaera batzu indakuak, bozeramaile batzordeetan gaixaren inguruan luze jardun dugu, bi plenotan gutxienez jardun du gai honen inguruan, eta esandako moduan, aurreko bilera, azkenengo bilera hartara mugatzea, uste dut, dala tergibersatzea relatua. Uztailean erabakitzen da antolaketa berrixa pleno areto honetan, eta arrezkero eduki ditugu bilera pilatxo bat. Tartian, aholkulari izan dan pertsoniarekin bilera monografiko bat horren inguruan. Handik sortutako zalantzak idatziz helarazi zozguzuen, eta guk erantzun ginuzen. Idatziz batzuk, beste batzuk bozeramaile batzordeetan. Eta ondoren, azkenengo plenuaren ondoren, deialdi bat inzan, bilera bat zeuen termino batzuk jasotzeko, eta horren gainean guk azkenengo erantzun bat emondotzu dugu. Esan dako moduan, gauza batzutan inkluso antolaketa horretan moldaketakin ditugu dakizuen moduan. Eta azkenengo plenuan aurretik indako bozeramaile batzorde berezizan, aile hau erazi jatzuen. Ahoz eta ondoren idatziz. Eta badakizu adibidez, teknikarien presentzia batzordeetan modu baten planteatzetik, zeuen eskaeraren arira, beste modu baten planteatzera etorri dala. Orduan, planteamendu osua, dator hilabetetatik, eta bukatu da esan duzu moduan bilera baten, eta horren erantzunean. Baina hori da bukaerako bilera bat. Bai, hitz egin nahike? Bai, egisa da planteamendu idatziz hainbat galdera egin ditugula, eta batzuk jaso dira idatziz, eta beste batzuk hauz, eta beste batzuk gogoratzen nahi dugu, pendiente geratzen dira, orduan. Zuek amaitutzaten mando zuen prozesu honetan, ondiok hainbat galdera dare, eta argi dago gardentasuna ez dala bermatu. Nik azpimarratzen ineban izan da, iraileko plenuan, ondala hilabete, geratu ginala, hurbiltasun batera iristeko nahia azaldu zala bai gobernuak eta bai gure alderdixak, eta bilera bakarra indala. Bakarrik esateaten dutena da, bilera bakar batean adostasunetara iristia, tamalez, zaila da. Hori bakarrik azpimarratzean ineban. Baina, pentsatzot erantzungo duzuela. Horretan gehitu nahi dut, aipatu duzu erantzun duzuela, aipatu duzu bilerak egin ditugula, eta hori dana holan da. Baina Maitek esaten duen moduan, urriko batzar bakar bat izan dugu, eta bukatu duzue zuek. Eta bukatu duzue zuek, bi gai pendiente, bada estruktura organikoaren egokitasuna, nolabait bermatzeko eta argitzeko, eta ez daukagu txosten hori, eta txosten bat eskatzen dana denean ez zaio eskatzen alkateari, ez zaio eskatzen bozeramaileari, eskatzen zaio aparatu teknikoari, eta eskatzen dugu hori, ez dakit dagon edo ez dagon. Uste dut, momentu horretan, eskatu ginuela, eta Kontxik jaso zuen hori aktan. Hori ez dugu jaso, Gorka. Ez dugu jaso. Ez dugu jaso ere, langileen dedikazioaren inguruan zen nolako hausnarketa dagoen. Eta hori ere horretan jaso, aipatu ginuen batzorde horretan. Bukatu duzue zuek, bukatu duzuen negoziazio labur bat. Labur bat, ez dute batzar batian borobiltzen baldin bada negoziazio bat, itxuria era desberdinetan ikutzen dugu, edo ulertzen dugu negoziazio bat zedan, oso desberdina. Esan dako moduan, ez da negoziazio labur bat izan, negoziazioa oso luzi izan da, eta bukatu da azkenengo biltzen batzar horren ondoren, eta hori azaldu gontzuen, lehenengo Maitekin elkartu nintzenean nahoz, eta ondoren idatziz bai, bukatzen da ikusten dalako momentu baten, antolaketaren batzorde kopuruenara hilduan, ez dagoela inongo pausorik emoterik, eta lehen esan bezala, martxan jarri beharra daola, eta erramintza importantea diela udalaren funtzionamenturako. Eta martxan egote horretan, guztiz, biharrezkoa da,
batzorde horrek aktibo egotia. Eta aktibo egote hori zuek baldintzatzen zinuen, zeuen izen bendapena baldintzatzen zinuen egoera horretara bai. Eta ikusten ginoan, prozesua bukatu biharra zegoala. Negoziazio baten ondoren eta udal gobernuaren aldetik indako lehenengo antolaketan, segidu ondoren eta planteamendu batzuk, proposamen batzuk txertatu ondoren zuen ekarpenak jasota. Orduan, esan dako moduan, bai, bukatutza demondo, momentu baten bukatutza demon biharra zegoan, eta momentu hori izan zen prozesu baten ondoren eta antolaketan aldaketa batzuk ondoren. Kontxo, mesedez. Ez barkatu, Gorka. Osa, bukatu duzue, eta Elena. bukatu duzue, baina pendiente dauzkazue gai batzuk. Eta eskatuta dare, eta aktan jasota dau, eta pendiente daukazue. Orduan, bukatu duzue, baina zerraizen falso. Ez duzue emon ziurtagiri horiek, ez duzue emon txosten tekniko horiek. Eta holan, gaizki oso zaila daukagu elkartzia. Ez daukagula mai gainean behar genuen hori baloratzeko. Ez daukagu, eta ez duzue lusatu hori. Eta aitortu behar duzu ez duzue lusatu. Aitxatutako 2 puntu horrek ez die luzatu. Zeuek, lotzen dituzue guztiz 2 puntu horrek antolaketari. Eta guk, uste dugu beste anbito batzan landu beharreko gaixak bepa diela. Ez daukenak lotura ez irmua antolaketa berrixarekin. Esan dozu moduan, zeuek planteutako proposamenian organikoki azterketa propio bat, ez dago moduan, inkluso aurretik zegoen antolaketan organikoki egokitzapen baten azterketa propio bat ez dago moduan. Eta bestiarekin, desde logo, dedikazioen inguruan esnarketa sakon bat inbiarra dagola, ez oin, ez hemendik bilebetera. Azkenengo 15 urtean oso nabarmena dela udal honetan. Eta inbiarreko bat bada, eta konpromiso hori hartu ginen bilera hortan. Horren inguruan, buelta batzuk emon beharko ditugula, bai. Baina, antolaketa baldintza bia dugula, erantzun horrek euki arte, ez da posible. Eta uste dugu antolaketan pausuak emon behar oskagula eta fase bat momentu honetan batzorden antolaketa eta osatziaren ingurukoa itxi beharra dagola. Eta hurrengo horrek etorri biako die. Precisamente hori da, azken batzarrian esan ginuena. Ez dugu esaten momentu honetan egin behar danik, baina behar dugu plangintza bat, behar dugu jakin zetara, ze lan daukagu aurretik, eta nola egingo dugun, eta ze egutegia izango dugun. Hori da behar genuena, ez oin egitea. Eta hori ez da luzatu. Orduan, martxan ipini behar dela, ez dago inungo zalantzarik. Guk horretaz gain nahi ginuena zan ondo ipintzia martxan. Eta horregatik egiten dugu hainbeste, inkapie gai honetan. Horregatik, uste ginuen ondo egin behar zala. Eta uste ginuen, hortarako egutegi bat izatea ze gai landuko dugun, noiz landuko dugun, eta ze urrenkerarekin landuko dugun ezinbestekoa zala. Eta hori ez duzue ipini mai gainean, ez oin eta ez uztailan. Eta guzti hau, berriro esaten dut, gehiengoarekin gobernatzen ari zarete. Gehiengoarekin, inungo, adostasuna bilatu barik. Gai hau da adibide perfektua hortarako. Ez nago ados, eta jakin badakizu planteamendu berriarekin planteatzen den kuestionetakoa, de hecho dela, urrengo hilabetetarako lanketaren inguruko hausnarketa konpartiduak emoteko espazioa. Eta hor daukazue, aportazio horrek itxiko aukera, eta urrengo hilabetetan landu nahi ditugun gaixak txertatzeko aukera. Martxan jarri nahi izan ginoan ustalian, irailean eta urrian oso baldintzatuta egonda martxan EAJak ordezkaririk izendatu ez tozuelako, eta uste dut, badala momentua, horrengo hiletik aurrera, aportazio horre jaso eta batzorde berrixen emon aldaben hori dana, antolaketa berri hau esan ginoan moduan, helburu batekin dator eta helburua bada alako hausnarketa estrategikoak itxoko espazioak sortzea eta konpartitzea. Uste dut horretarako aukera emoten da bera batzorde berrixek, eta espero danok baliatzea benetan plangintza hori sortu alizateko eta aurrera etaratzeko. Kontxi, mesedez, horrengoa. Bai, bosgarrena. IBAPekin hitzarmena euskarazko prestakuntza eta normalizazioa kudeatzeko. Lehen azaldu dut, eta proposamena da hitzarmena onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzearen aldeko botoak, non daue, Alberto? Atxautu dauka, ezta? Bai. Aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Boto azalpenik? Horra zaitzen dut. Agorrozingo atezain eta administrari plazaren balorazioari berraztertze errekursua. Langileek
errekursoa aurkeztu zuten eta proposamena da errekurso hori ez onartzea. Proposamen hori onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da. 9 aldeko botoki eta 8 abstentzioki. 7. Zinegotzi bati karguaren dedikazioa aitortzeko proposamena. Proposamena da, Ekaitz Aranberriri 135eko dedikazioa aitortzea, urteko soldata izango litzeke 13.924,40 euro eta 14 pagatan jasoko luke. Dedikazio hori aitortuko litzaioke azaroaren 1-tik aurrera. Onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da. 9 aldeko botokin eta 8 abstentzioekin. 8. Ordenantza fiskalen aldaketa 2021-erako. Azaldu nahi dezu zer edo? A ver. Gorka, bai, Bueno. A ver, entzuten da? Aitor, aurrera. Bai, entzuten duzu ja? Vale, ba. Bueno, a ver, ordenantzen inguru. Esatia, gaur egungo egoerak baldintzatutako ordenantza fiskalak izango diela 2021 urterako aurkezten ditugunak, argi dago COVID-19 ondorio sozioekonomikoei aurre egiteko ahalegin berezi bat egin behar dugula danok eta tartean Bergarako udalak. Orain arte arduraz eta koherentziaz jokatu beharra bazegoan hemendik aurrera are eta gehiago ikusten du. Urte fiskal gogorra aurre ikusten da, sarreren aldetik badakigu aurreko urtetik ona jaitsiera nabarmena izan dugula. Baina lehentasunak ezarri behar ditugu eta zentzu horretan doiaz datorren urterako ordenantza fiskalen proposamenak. Korporazioko alderdi guztiekin elkarbanatu eta hausnartutako proposamenak die, eta esan nahiko nuke politika hain debaluauta dagoen garai honetan, eta adibide batzuk ikusten bagabiz, kapazak izan gazela bakoitza bere posiziotik arduraz jokatu eta akordetara heltzeko, behintzat ordenantzen gai honetan, eta hau balorian jartzen nahiko nahi. Beraz, ideia orokor bezala, 2021 urterako tasa eta zergak izozteko proposamena dakargu plenora. Horretaz gain, honek die proposatzen dien aldaketa nabarmenak. Ibixan, aurreko urtean adostu ginuan, tasa inguruko herrixetara gerturatzeko urtez urteko igoera bat aplikatzea. Baina aurtengo egoera ikusita izoztia proposatzen da. Egoera kaskarrian daren eta Bergararen ekonomian hain garrantzitsua den enpresak laguntzia nahi ditugu gaitxe. Horretarako, bi hobari moldatzeko proposamena egiten dugu, IAEren kasuan. Enplegua sortzen da benentzat, hobarixa 125-tik 150-era igotzia, eta etekin negatiboa dauken enpresentzat, progresiboki 125-era arteko hobari berri bat ezartzea. Eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergan, herria bizirik mantentzen daben komertzioi begira hobari berri bat sortzea proposatzen da. Jarduera ekonomikoren bat burutzen den lokaletan,
COVID-19 aurre eitzeko eta osasun egoera kala behartuta, lokalak egokitzeko biharrian aurkitzen badie, egokitzapen obra horrei 80%ko obarixa esartzea. Hurrengoa, krisi honen eragina zuzenian jasaten ari dan euskeriai be bultzada bat emon nahi dotzagu. Eta horretarako, euskaltegiko matrikulan tasa orokorra 15% jeistia proposatzen da. Eta bekadun langabetu eta tarifa sozialaren tasa 25%. Gizarte osasuntsu bat izateko garrantzitsua da kirola eta ariketa fisikoa be. Eta hortako agorrozingo kirolguneko urteko abonua eitzen dabenak 2 hilabeteko obaria izatea proposatzen da. Oin arte, hilabete batekoa zeukenia. Krisi honek gogor kolpatu daben eta kolpatzen jarraitzen daben beste sektore bat ostalaritzarena da. Gainera askotan foko guztia euren gain jarritxea goten da. Aurten egin dugun bezala, maixak eta aulkixak jartziagatik esartzen den tasa ez da kobratuko 2021 urte guztian. Baina maiatzian egoeraren azterketa bat egingo da. Eta nabarmenekin bukatzeko, aldaketa nabarmenekin udalekuak bergara guztientzat izan biadienez eta aukera berdintasunak bermantzeko tarifa soziala esartzia proposatzen da. Bueno, honedie hasieran komentagoten bezala nabarmenenak beste batzun artean. Bai, aurrera. Bale. Ez que ez dakit oin edo botazioan ondoren, zelen pare batetan eskatu nahi izan. Bai, Aitorrek esan da moduan, borondate politikoa argixe izan da kasu honetan, eta postekoa da, legealdi honetan, lehenengo aldiz lortu dugula nolabaitxeko adostasuna, eta postekoa da. Esan beharra dago, EAJ-PNVek lehenengo momentuan 4 emendakin aurkeztu zitzuala, eta nolabaitz guztiak onartu izan diala. Eta emendakin honek idazteko, Aitorrek aipatu daren moduan, osasun krisiak eragindako ondorioei aurre egiteko emendakinak moduan proposatu ginu zen. Lehenengoa izan zen, eraikuntza instalazio eta horren gaineko zerga, emendakin hori gu proposatu ginuan, eta nolabait, nahi duguna da, osasun egoerari aurre eitzeko lokalak eta hainbat komertzio edo ostalaritza lokalak egoerara baldintzatuta eta obrak egin behar badituzte, obariak ezartzea proposatu ginu zen, eta udal gobernuak ontzat eman dau, eta orduan postekoa da, nolabait Bergarako ekonomia bultzatzeko usten dugu garrantzitsua dela puntu hau. Udal jabarin publikoen inguruan bebai, terrazetan horre eztabaida txiki bat auki ginuan, nora arte luzatu epea, gure proposamena izan zen obaria 2021 urte bukaera arte izatea obaria, ez eta gobernuak ezala ikusi, baina azkenean lortu dugu 2021 bukaera arte obari hori luzatzea, naiz eta maiatzean egoeraren hausnarketa bat, eta gogoeta bat egingo da, baina nik uste dut momentu honetan ostalaritzari eta batez be terrazak dituzten tabernek beharrezkoa daukela. Bai, atzetikan sufridu behar izan dituen egoera gaitxikan, eta bai, hemendikan eta aurrera abertze gertatzen da, egoera ez doia onera, eta gainera negua dator, orduan ikusiko dugu zer gertatzen da, bai. Gero bai, beste pare bat proposamen emendakin bideratu, eskatu ginu zen, proposatu ginu zen, nolabait komertzioei eta komertzio ostalaritzari laguntzeko asmotan, baina ikusi izan bebai teknikoki, zailtasunak zerela eta gainera etziala biabliak, orduan, biratu gina nolabait lantzeko aurrera begira, egoerari egokitutako laguntzak edo beharrezko ikusten dian laguntzak. Eta, aipatzeko kiroletan guk proposatutako emendakin bat izan dela, guk hasiera baten proposatzen ginuan 3 hilabetetako obari bat,
posten dugu importantia dela momentu honetan urteko kirol abonatuei fidelizatzia, bai? Gaur bertan jaso dugu, ez? Berrixa nolan hainbat eta hainbat ekintza kirola arloan bai, mugatuta egongo da, aztertu beharko da zein puntutaraino, baina, argi dago, agorrozinen momentu honetan ezin da dela eskaini aldaben, daukan eskaintza dana, bai? Osasun egoerak ala eskatzen da belako. Beraz, nik uste dut nola baitxeko fidelizazio edo rekonpentsa hori zor jaula, herritarrei. Eta, hori besterik ez aipatzea, adostasun batera iritsi garela, eta eskertzea Aitorrei bere jarrera, eta zer gehiago. Boskara pasakoa. Bai. A ber, aldaketa, ordenantza fiskalen aldaketa onartzearen aldeko botoak. Aho batez, onartuta gehatzen da. Noain, aldaketa hau 30 egunez jende horrean jarriko da, eta ez balin bada alegazio reklamaziorik aurkezten, behin betirako onartuta ulertuko dira. Nik hitza hartu nahi dut, eta nolabait erakutsi nahi dut momentu honetan, bai, partaidetza egiteko aukera izan dugula, eta erakutsi dugu halakoetan nola erantzuten dugun. Ondo erakutsi dugu. Zabaldu zen negoziazio mahai bat, ekarpenak egin genituen, eta ez danak, baina batzuk onartu egin ziren. Erakutsi dugu nola egiten dugu lan. Eta erakutsi dugu ere, bergararen aldeko, kasu honetan bergararen aldeko ordenantzetan, zen nolako onurak planteatzen ditugun. Urte zail honetan, Aitorrek esan duen moduan, urte zail honetan. Eta erakutsi dugu ere, halako gai importantian gure, ondo eza, gure gusto txarra, gure desadostasuna nun geratu dan. Aldeko bozka eman dugu. Benetan bergarrako hau importantia dalako. Eta terrazan trataera EAJ-PNV-ek planteatu du. Oberretaren obaria EAJ-PNV-ek planteatu du. Eta kiroltasetan planteamentua ere EAJ-PNV-ek egin du. Eta adostu dugu horretan. Ez guria eta zuena probablemente adostu dugu. Erakutsi dugu nola dakigun lan egiten, nola dakigu eraikitzen eta nola dakigu partekatzen. Aukera ematen digutenean. Aukera ematen ez digutenean, pasaia daukagu. Eta hori gertatu da, beste hainbat gaia. Baina nik uste honetan, gure ekarpenen esker, balorazio bat egin da, hausnarketa bat egin da, eta hasierako ordenantzak hobetuta, askoz hobetuta, atera diela. Eta ezin dut gixau esan, baina hori azpimarratu behar dut bereziki. Netako oso pozgarri zara, holako ordenantza batzuk hau bat zetaratzea. Usteot, gobernuan itxeko moduen adierazle badala, eta ez gai honetan bakarrik, beste gai guztietan gure jarrera antzerako izango dela, eta lehen esan duten moduan, bidiak uztartzeko asmoa eta erabakixak danun artean uztartzeko eta hartzeko asmoa guria dela betidanik eta halaxe jarraitzeko asmoa daukagula. Honetan lortu dugu eta asko posten naiz. Uste dut halakoak itxen jarraitzuako genukela eta ahalik eta arlo desberdin guztietan halako baieztapenarekin eta onarpen osoarekin lortzia oso positibo izango litzakela. Hori esan da, gonbidapena zeuek guri itxenduzko zuen moduan, baitxa geure aldetik zeuei be. Uste dut badarela gaurko modukoa eta posgarri izan moduan eremu batzuk adostasunera iristeko errezagoak izan dienak, eta bestietan lanketa inbiak itxen jarraitzu beharko dugu, eta bi esparrutatik gure aldetik gobernu moduan, da gure erantzukizuna hortan jarriko dugu, eta berdin eskatuko notzueke beste talde politikoei. Bide horrek danok batera eraiki beharko ditugulako. Ezin da, eta gogoratu behar dut ere, nola iritsi dan gai hau pleno honetara, udalbatza honetara. Eta iritsi da zuen gehiengoarekin. Eta hori ez dut uste pozgarria danik.
Ez dut uste. Eta zuretako esan izan behar pozgarria. Iritsi da zure gehiengoarekin, eta iritsi da batzorde berezi batetik. Eta hala eta guztiz ere, EAJ-PNVk aldeko bozka eman du, importantia dalako Bergararako. Baina ez zuen lana arlo guztietan olakoa izan dalako. Ez. Uztartuko dugu nahi baldin baduzue uztartu. Eta nahi baldin baduzue gehiengoarekin jarraitzen, jarraituko duzue. Zuek daukazu gehiengoa. Orduan, holan jarraituko duzue, edo ez, baina ez esan guk honetan ez. Osea, beste planteamentu horretan antolamentu planteamentu orokorrean ez duzue bilatu adostasuna. Orduan, holan zaila da. Honetan bai, eta hala eta guztiz ahaztu dugu nola etorri dan, eta ahaztu dugu, eta hori azpimarratu behar dabe bai. Ahaztu dugula, ze nolako eran heldu dan. Eta zergatik ahaztu dugu, gai importantia dalako, eta hurrengo urtea oso zaila izango dalako. Esan dago moduan, halako erabakixak, eta beste batzuk gure borondatea ez da gehiengoa baliatu sartzea. Gure borondatea da modu konpartiduan eta elkarlanian hartzea. Eta segiko dugu bide horretatik. Bai halako gaixetan eta bai bestelakotan. Eta hori izan da hasieratik gure asmoetakoa eta jarraitzen dago izaten. Kontxi, mesedez, hurrengoa. Bederatzigarrena, 2020ko Bergarako udalaren aurrekontuari 12. kreditu aldaketaren onarpena. Proposamena helarazi zizuen, zeu zer adierazi nahi dezu, bozkatu ingo deu. Bueno, aldaketa hau onartzearen aldeko botoak. Aurkakoak. Abstentzioak. Onartuta geratzen da kreditu aldaketa, 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik? Azaldu nahi dut, honetan nolabait heltzen da ona kreditu aldaketa bat, eta heltzen da, iraian ikusi ginuen beste kreditu aldaketa bat, eta horretan hainbat gauza jasotzen ziren. Momentu horretan gogoratu ginuen, aldaketa guzti horiek eta horrekin batera doian eskatu behar den kreditua oinarri sendo bat ikusi beharko luke. Eta ez dugu ikusten daukanik, momentu honetan daukagu plan integralaren, zirriborroa ez dakit nola ditu, baina proposamen bat, baina nik uste hori sendo izan behazan, planteamentu sendo bat itxeko. Eta ikusteko, zenbat diru daukagun iaztik, zenbat diru daukagun aurten, zenbat diru eskatzen dugun, eta nola bideratzen dugun. Eta ze moldaketak egin behar ditugun hortarako. Eta ez dut ikusten nik halako koherentzia dokumentala egondanik. Ez dut ikusten. Ikusten dut moldaketa batzuk egin ziela, moldaketa batzuk egiten die, eta hurrengoan agian ere beste moldaketa batzuk planteatuko duzue. Baina horren oinarria ezin da esan tresna fiskal bat. Horren oinarria izan behar da plan integrala. Eta 7 hilabete daramagu horren zain. Ezin da holan planteatu. Eta adibideak badare, adibidez, hor daukagu partida bat, udal eraikinen zerbitzu orokorrerako, urte hasieran 30.000 euroko partida bat zan, aurreko plenuan onartu zinuten 1.100.000 eurokoa izatia, eta oin gehitzen diogu 85.000 euro. Ezin dut ulertu, zergatik, hiru momentu desberdinetan, hiru moldaketak itzen ditugun, eta ondioz dakigu 1.100.000 hori zetarako dien. Nik uste horren atzetik egon behar da plan bat, eta gardena izan behar da, eta Bergarako herriak jakin behar du 1.100.000 horiek zetarako dan, nola erabiliko dan, eta zergatik lehen ez zeuen, zergatik iraian uztartzen dan, eta zergatik oin moldatzen dan.
ezin da pleno guztietan moldaketak egoera honetan. Egoera honetan behar dugu hausnartzea, behar dugu jakitea beharrak zeintzu dien, behar dugu behar horiek neurtzia eta horren arira moldatzea. Bai 2019koa eta baita eskatu behar duzuen kreditua. Eta ez dugu ikusten hori. Ez dugu ikusten hori. Esan duzu moduan, plan integral bat badago eskuartean daukazue, proposamenen zain gare eta ondoren landuko die horren gainean dokumentua itxi aurretik inbiarreko aldaketak. Azalpenak kreditu aldaketen inguruan batzuk COVID-19 ondorio sortutako biharrei erantzutea die, beste batzuk udalaren ohiko funtzionamentu horretan biharrezko aldaketak eta martxan ziren proiektuetarako egokitzapenak danen azalpenak emon die eta planteamendu orokor baten aterkinpian doiaz esaten duzu moduan. Zeuk esaten duzunak zentzu bat daukala uste dut, planteamendu orokor hori plan integralak batetik jasotzen dau eta aurretik martxan ziren proiektu horren ejekuzioak bestetik. Aitzaten duzu moduan hemen badaren moldaketa handi batzuk, adibidez, labe garaietako eraikina eta dago gizonak, labe garaietako obrari dago gizonak, proiektuan sartuta esaren partida batzuk eta hala aurrik ustezan ondoren gerakinarekin inbiar zatea, lehen hau behazalpenak emonda zen batzorde hartan, eta horren bukatze bada. Obria martxan zen, bukatu beharra dago, eta egokitzapen horrekin bihar. Eta esaten duzu moduan, kasu honetan, erramintza fiskal honen bidez, pleno baten bidez, kreditu gehigarrizak txertatzen die, horrek aurrera eruen alizateko. Urtero emoten die halako aldaketak, baina COVID-19 testuinguruan gainera halako aldaketak emon behar esatia, askoz bezenduzko badan kontua dela uste dut. Planifikazio batekin, baina uste dut egokitzu beharra daukagula egoera berrira eta finantzieroki be aurreko plenoan beha itxatzen ginuan egokitu beharra daukagula eta itxen gabitzenak zentzu horretan doiaz. Bai, hor komentatzea besterik gabe, plan integrala komentatu da, eta gure ekarpenen zain zeudetela aipatu da, bakarrik gogoratzea, Juan San Astian email bat bialdu zala, 21. Zegoen aste azkenia, ondiok ez da erantzun, bale? Orduan, gure zain egon gozate, baina gu bezuen zain gare, bale? Begiratuko dugu, ez dut ez dagoat e-mail hori gogoan, desde luego, baina ez dut uste baldintzauko lukenik zuen lanketak inalizatea, eta lanketa horrek itxen eta proposamena jasotzen juteko gure atiak zabali daela. Aitzate bituan plazoak urri bukaerako nahiko inukela hori iristen jun, eta atiak bai AJak eta bai PSek zabali euskazuela aportazioak inalizateko. Nik uste ez da, azalpenak esaten duzu. Bergarako herriak jakin behar du 2 milioi zetarko eskatzen dugun. Eta jakin behar du, zenbaki potolotan nahi baldin baduzu, baina jakin behar dugu. Jakin behar dugu gizarte zerbitzuetarako, gizarte arlorako zenbat bideratzen dugun. Eta jakin behar dugu arlo ekonomikora zenbat bideratzen behar dugun. Edo jakin behar dugu jaietako diruan non dagon, eta zertarako erabiliko dan. Guzti hori jakin behar dugu. Eta gardentasunarekin hori azaltzen da, eta hortik ateratzen da, alteratzen die moldaketa ekonomikoak. Hortik ateratzen die, baina oinarria hori da. Eta hori momentuz, horka ez daukagu. Gu jaso ginoen zure plan integralaren lehenengo zirriborroa, ilonen hasieran. Orduan, ez esan hainarin, zuek badaukazue eta zuen ekarpenen zain gaude. Bueno, bai, baina plan integralaren iragarpena zuek egin zinuen maiatzean. Orduan, tentuz esango ditugu gauzak. Bestela, ematen dut dana dagoela gure gain. Ez, sentitzen dut, baina ez dago dana gure gain. Zuek egon zarete hilabete batzuk, hilabete asko horretan pausuak emon barik. Ez da holan? Korretara jun beharko gara. Aber noiz jaso dugun lehenengo zirriborro hori. Elena, uste dut berriz modu oso tergersauan erabiltzen zabitzela informazioa. Eta dakizu moduan, eta plan integrala bada erramintza bat, geuk plantau inoan jartzea mai gainean eta lanketakin hasi ginean maiatzean ondoren etorri dana iraila bukaeran,
baina iraila bukaeran etorri dena, eta tarte horretan lanketa ekin diena, baina beste erramintza batzuk egon die tartean, eta badakizu aurrekontuen berrantolaketa bat egin zala, aurrekontuen berrantolaketa horretan aitzatu dituzun jaisetako diru horrek beste partida batzun egoeria aztertu zala, berbideratu ziela partida guztiak egoera finantziero berrira egokitzeko, eta dakizu moduan diru sarreren jaitsiera horretan diru egoera guztian moldatu beharra egonda, ekainean partekatu zana eta nolabait danon onespenarekin aurrera joan zana, eta berrantolaketa horretan blokea zien beste partida batzuk, eta aurreikusten zan biharrak egongo ziela ekimen batzutarako partida berriak sortzeko. Aitzatu oso moduan eta aurreko plenoan eduki ginoan mahai gainean finantziazio adizionala lortzeko eta egonkortasuna lortzeko kreditu baten eskaera bideratu zen, hala egin zen, aurreko plenoan onartu zen txertaketa horren nun egongo ziren, eta plan integralean dakizu moduan 2.200.000 euro inguruko finantziaketa bat bideratzen da COVID-19 inguruan sortutako bihar berrizetara. Plan integral hori eskatu ginuen. Dakizun moduan, kredito onartu zinutenean esan ginuen, holan kredito bat oso ondo dagola eskatzia, guk momentu honetan ikusten dugu beharrezkoa dela, baina zehaztu behar dela zetarako. Eta dakizun moduan iraian berriro esan ginuen hori. Berriro esan ginuen, jakin behar dugu gure herritarrek ze beharra dauzkaten. Eta jakin behar dugu gure herritarrei ze eman behar diogun. Eta jakin behar dugu arlo bakoitzean ze egin behar dugu. Eta zuk hori badakizu. Eta zuk badakizu ere hori azpimarratu dugula behin baino gehiagotan. Eta badakizu ere maiatzean egin ginuelan proposamen bat. 8 ildo desberdinak ipini ginuen mahai gainean. Orduan, guzti horretan eramaten gaitu berandu gabiltzala eta plan integral hori bai edo bai behar dugula mahai gainean, edukinetan eta formetan. Eta 2 milioi horretan gauza batzuk zeren lotuta COVID-ekin eta beste batzuk ez. Eta hori, dakizun moduan, aurreko plenoan leporatu genuen eta orain berriro leporatzen dugu. COVID-erako eskatzen da diru hori, eta mesedez, esan garbi eta gardentasunarekin zetarako izango dan. Zetarako izango da 2 milioi eta 100 horiek, eta zergatik esan aurreko plenoan egokitu. Beti egiten dela holan? Bai, baina aurtengo urtea ez da betikoa. Ez da betikoa, oso berezia da. Uste dut aurreko plenoan ibili ginoala berriz eztabaida hau, aurreko plenoan definitutako partida hilduak usteletik zetozen da hori orduan aitzatu ginoan, plan integralean jasotzen dien neurri pila bat eta diru partida ondizia bidako dituztenak, hori izten junbiakoga, eta hortan gabiz, plantamentua mahai gainean dago, urrengo urteko aurrekontua berlantzen hasi beharra daukagu, hasi txagare uda ostetik barne mailan, eta hori izan beharko da urrengo pausua, dakizuen moduan gaur ordenantza fiskalak onartu die, eta urrengo pausua aurrekontuak die. Eta horretan lehen esan du moduan, atia zabariko gitzugu eta hortokauko jaku 2021 batera begira lanketa oso sendua itxia. Ontxe arte egin du moduan, 2021 batera begira be. Hamargarrena, batzorden lehendakaritza eskuordetuz 2008ko irailaren 25an emandako dekretuaren berri ematea. Alkateak erabaki zuen fetxa horretan, antolakuntza batzordearen lehendakaritza Ainhoa Lete Zabaleterengan eskuordetzea, lurralde batzordearena Juan Luis Gonzálezengan, eta herritarren batzordea Ekaitza Aranberrirengan. Da besterik gabe jakinean egoteko. 11. Udal aurrekontuaren 11. kreditu aldaketa onartuz 2008ko urriaren 22an emandako dekretuaren berri ematea. Eta orain, eskaera eta galderetara pasatu baino lehen, gai bat aztertzea proposatzen zaizue. Eta da, 2019-2021 dirulaguntzen plan estrategikoan aldaketa bat sartzea. Sartu nahi dan aldaketa da, herriko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu sektorean konsuma sustatzeko ekintzetarako
€120.000 euroko partida bat. Gai hori aztertzearekin konforme zarete? Gai hori orain aztertzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Eta orain proposamena da, aldaketa plan estrategikoan aldaketa hori txertatzea. Aldaketa hori txertatzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Nik uste honetan berriro ikusten dugu zuren ereduaren emaitza. Eta da, hilabeteko maiztasun horrekin gaiak geratzen diela bidean, eta hau da, bidean geratu da gai bat, eta gaur ikusi duzue, batzorde berezi horretan. Antolakuntza batzordean badakizu inongo zentzurik ez daukala ditzen duzun aipamenak, eta da lehen hilabeteko maiztasuna zeuken, oen eukiko daben berdin-berdina. Badakigu antolaketa berriarekin batzorde batzun, eta batez lurraldeako batzorde batzun maiztasuna jaisten dela, kasu honetan ez, eta kasu honetan momentu honetan diru laguntzen plan estrategikoan txertatzen den planteamentua aurretik batzordeetan aintzatuta zeuan, eta plan estrategikoan txertatu biharra dago eta alizateko. Esan den duzu moduan, ez dauka kasu honetan inongo zerikusirik batzorde maiztasunarekin. Noski, planteamentua lehen hau balego eta batzordean aurretik balego, ekarituan behako zen batzordera. Baina batzorde hartan bertan landu zen joan zuzen be, kasu honetan laguntza bonuen bidez emoteko planteamentua, eta planteamentu horrek ondoren hau biazala ikusi zen, aurretik uste zalako beste hildo baten txertatzeko moduko azala. Ikusitza ezala txertatzeko modukoa aldaketa honen biharra. Eta hortik ekartzia eta lehen bailen esan duzu moduan importantea den momentu honetan bono horrek herritarren eskura jartzeko aukera zabaltzea. Nik uste bono horren importantzia behin baino gehiagotan azpimarratu dugu, eta maiatzean, esan ginuen, bideratutako dirua oso gutxi zala, eta begi biztan da gutxi zala, ez? Batzorde honet hau bakarrik gilean behin ospatzen zala, bai, diferentzia zan lehen malgutasun handiagoarekin jokatzen ginuela, eta batzordeak berezia behar zienean ospatu itzen ziren. Oin, rigidez edo estutasun honetan, hor zaudete, eta hau da lehenengo adibidea. Hau da lehenengo adibidea, nun ezin duzue bete agindutako hori, ezin duzue, eta ezin da, maiztasun gehiago behar da hainbai gaietan, eta hau da adibide bat. Horren adibide bat, argisa eta bestalde dator, ziurtatzera guk esaten ginuena diru kopuru hori oso txikisa zan, diru gehiago ipini behar zan kalian martxan, horren eragina bikoiztu itzen zalako, ikoiztu egitzen zalako. Momentu horretan ezenuten nahi onartzia, gure hildo estrategikoa hori izan bat, askoz diru gehiago ipintzen ginuen guk, esan zinuten ezetz, eta oin berriro dator gehitzera. Gure hildo estrategikoaren aldeko neurria. Bere momentuan diru laguntza batzuk bideratu ziren bono bidez, momentuan konfinamentu sasoian herriko ostalaritza eta komertzioei bideratutakoa, oso espezifikoa itxita zeren komertzioen ingurukoa, eta hori izan zana. Eta momentu baten bez ginoan esan, proposamenik ez egunkanik aurrera begira planteamentu zabaloak itxeko. Hasiera batetik, de hecho, esan ginoan, proposamen zabaloak etortzeko aukera handia zerela biharra baldin bazeuan. Eta horri erantzuteko dator proposamen hau. Esan duzu moduan, batzordiak lehenbe hilabeteko maiztasunarekin izate ziren eta bihar izan ezkero ezoikoak deitze ziren, eta antolaketa berrizarekin hori ez da aldatu. Eta hilabeteko maiztasuna izango da
norma eta zaintzen saiatukoa, dudabarik, baina biharrak daenean ezohiko batzordea deitzen jarraitzu beharko dugu edozein antolaketetan nintzen da moduan, ez bakarrik batzordeekin, ezohiko udalbatzak deitzu beharko dien moduan, momentu jakin batzutan. Edozein modutan esan dakoa, bada bere momentuan konfinamentu sasoian oso erantzun konkretua emoteko sortu ziren diru laguntzak bono bidez banatu zienak eta herritarrek eta komertzioek eta merkatarisek sekulako erantzuna emon zotzenak, haren osagarri izango die, momentu honetan berriz uste dugu sekulako biharra dagoela herriko merkataritza berraktibatzeko eta udazken hontara eta negura begira oso incentibo potente izango dela kalera begira. Eta horretxaitxik planteamentua, plan integralean txertatzea eta plan integral hori betearazteko, plan estrategikoan txertatzeko bihar hori gaur plenoaretora ekartzea. Zuk esan duzun moduan, Gorka. Maiztasuna zan gure kezka antolamentu berri xan, azpimarratu ginuen, esan dugu behin baino gehiagotan, idatzi dugu, bidali dizugu eskaera hori, eta hau da, adibide bat. Maiztasuna handituko da, eta hori izan gure proposamena. Ez zenuen nahi kaso itxia, baina gero, de facto, egingo duzue, hainbat gauza, ukatu zenuten hainbat gauza. Eta hau da bat. Bai, da pixka komplikau hau, baina, bueno, sistema hau. Ni bakarrik nahiko nuke azpimarratzea, legealdi honen hasieran, giza baliabideetako maiztasuna 15an behin zala. Eta horrela onartu zala, gaizki ez banadi, lekainaren 24an. Maiztasuna zan, hilean bitan, giza baliabideak ogasunaren ondoren, bere gara izan ostegunetan, niz gogoratzen zein egunetan, baina maiztasuna bai murriztu da, bai? Ez bakarrik batzordonena, baizik eta beste batzorde batzuena. Eta, Helenak aipatu da bena azpimarratzarren, gu ez gare bonuen kontra, gu bonuen alde gare, bai usten dugu kantitatea izan dela gutxi, baina, bigarren bueltanetan zenbateko kantitatea sartzen den, baina gisa da, maiztasuna murriztia arazo bat suposatzen da bela, eta begibistan dago hemen. Hasi ginean legegintzaldi honetan, ekainak 24an onartu zen maiztasuna 15ero. Ekainak 2019ko ekainaren 24an, 15ero, ez hilean behin. Ados esan duzunakin, maiztasuna kasu horretan giza baliabideena 15 egunean zen, baina kasu hau sustapen ekonomikoko batzordeko kontu bat eta ondoren ogasuneko kontu bat izan behar zen, eta bixak hilabeteko maiztasunarekin die. Antolaketa eredu aldaketarekin hainbat gauza aldatu die, eta maiztasuna izan da eretako bat arlo batzutan, kasu honetan ez, orduan faktore hori bera aitzatzia ikusten eman zentzu gabia, esteri barik. Eskena, eskaera eta galderak. Nik uste egoera berezi honetan, eta egun hauetan igual ondio larritu inda edo bereziago bihurtu da, importantzia edo garrantzia emango genioke guk larrialdi maila osatziarena. Osatzia eraginkor batian, eta danok parte hartzeko aukera izango dugun era batian. Aurrekoan holan idatzi ginuen, eta holan idatzi ginuen abuztuko dekretu potente bat be egon zan, dekretu edo agindua, eta ez genuen jaso horren berri. Abuztuaren 19ko neurri zuzentzaileak edo zuzentzaileak esango dugu, publikatu ziren gu hemen genden, eta de hecho, egoera berezia zalako gure ordezkaria izendatuta zeuen abuztuan ere. Orduan aurrekoan idatziz eskatu genizuen, eta berriro azpimarratzen dut. Horren importantzia, nik uste oin arte, erakutsi diogu gobernuari eta bergarari lan egiteko eskua luzatzen diogula gobernuari, eta momentua da elkarrekin lan egiteko. Orduan, eskatuko genizueke, mahai horiek osatzia, eraginkor batian, noski, erantzuteko daren beharrak edo beharrei edo gertaerei,
baina erabat, zuzena dana denondako. Bai? Abuztuan 19ko agindu hura itxatu eta abuztuan 19 hartan esango nuke agindu hura trasladau eta neurri pila bat Bergaran larrialdi maila osatu gineanetik hartuta zerela, batzuk aldatzen ziren eta areko oso modu ejekutiboan landu ziren, egisa da, abuztuan 19an asko hemen egongo ginen, baina egisa da bai sasoia nahiko berez esala eta esan dako moduan oso modu ejekutiboan landu zirela, arlo bakoitzera bideratuta hartu biharreko edo moldatu biharreko neurri horrek, eta aurrera egin da. Gero badakizu, labi maisa deitu zanean berriz, aitzatu ginoala, momenturen baten aldaketak emote zienean Bergaran deitzeko aukera zabaltzen ginoala, eta aurreko hastian ikusitza egoera okartzen zebilela, aitzatu notzuen Urkulluren dekretuaren zain ginela, ikusitzakoan ze adierazpen zeuan, haren ondoren larrialdi maila deitzeko. Eta halaxe egin ginoan, ostiralean deitzu ginoan larrialdi maila bat, eta gaur goizean bertan bigarna deitzu izan dugu. Jakinian parte hartzerik ezin noala eduki ostiraleko hartan, baina uste dut margena txikisa zala, bagen gixen dekretu haura ostegunean edo ostiralean irtengo zala, eta irten ala deitzu beharra gehunkala neurrisak hartu eta asteburu baino lehen transmitiu izateko, eta hala egin ginoan. Ostiral eguardirako irten zen praktikamente, eta ordu izetan deitzuta geunkan batzorde hori. Eta handik, erabaki batzuk pendiente gelditzuta gainera Bergara eremu gorrixan sartzeko datutan bai, baina ondio publikazioetan ez zegoan horretan, astelenerako gelditzu zen gauza batzuk, zalantza batzuk argitzu biharra zegoalako, landu biharra zegoalako asteburuan, eta gaur goizean itxi die ostiralean pendiente gelditzutako batzuk. Jakin da gainera, bai gaur atzaldean labisa berrez elkartze zala, Gasteizen, atzo Madrilen hartutako erabakizak be baldintzatzen zebala, eta segurazko bihar bertan publikatzen den boletinak be baldintzatuko da dela. Eta horren arabera gaur bertan deitzu dugu, segurazko publikazioaren ondoren bihar publikatzen baldin bada bihar bertan edo etzi publikatzen badetzi, deitzu biharko da berriz larrialdi maila. Zan nahi dutena da, larrialdi maila hori eratuta dagoela, eta desde logo aukeren arabera atia zabale euskazuela parte hartzeko. Badakit lanian beste eremu batzen zabitzatenok, zailtasun gehiago eukiko duzuela parte hartzeko, eta saiatu genke moldatzen. Baina larrialdi maila deitzen denean be oso neurri txikixan moldatu lehike franja hori lanerako. Eta ostiralean bertan deitzu biharra zeuan bai edo bai, lehengo publikazio hori egon, eta atzaldi aurretik deialdi publikoakin eta neurrisak hartu izateko. Eta hala egin ginoan. Bai, hola egin zinuten, baina dano daukagu egutegia eta ordutegia. Nire eskaera zuzena da. Parte hartu nahi dugu, gure eskua luzatzen dizuegu, baina bilatu behar duzue tarteak. Hori bat. Eta bigarrena esatia abuztuan, arlo teknikoetan edo hartu ziela, bai hartu ziela, eta batzuk tamalgarriak, benetan tamalgarriak. Piztina egon zan itxita, edo hobeto esan da, zabalik bakarrik 3 ordutan atzaldetan, eta 3 ordutan goizetan. Hori ez zuen esaten dekretuak, edo aginduak. Ez zuen hori esaten. Arlo teknikoako lan erabaki zuen, edo zueko lan erabaki zuen. Baina aginduak ez zuen hori esaten. Eta Bergarako herria jaso zuen horren kalte. Eta guk ez genuen neuki inungo aukerari konpartitzeko. Gu ez genden ados horrekin. Ez genden ados egun berotsuena kanpoan genden, 6 dano kalera junginen, nahiz eta ordu erdi eraman, dekretu aginduak hori esaten zuen. Orduan, arlo teknikoak egin zuen, baina arlo teknikoak egin zuen hori kontutan hartuta beste gauza batzuk. Eta ez dut esaten horrekin betetzen ez zuenik. Esaten dut, Bergarako herriak behar zuen zerbitzua ez zuen jaso. Ez zuen jaso. Eta hori zuen erantzunkizuna da. Eta guk ez genuen euki inungo aukerarik hori konpartitzeko. Maila osatu ezalako. Guk hemen bageunden. Bageunden eta gure ordezkaria geneukan. Eta izendatuta zeuen. Eta zuek bazenekien zein zan. Orduan, dana arlo teknikoan usten baldin badugu, ez dakizetarako gauden gu hemen. Suposatzen dut, hainbat gauza komentatzeko. Eta hori da, adibide argi bat. 6 dano kalera. Hori ez da bideragarria, aurten ez da bideragarria.
aurten. Osea, danok eduki dugu piztinetan hainbat arazo. Disfrutatu dugu askoz gutxiago. Eta hala eta guztiz ere, 6:00 danok kalera. Hori ez da. Ez da zuzena. Ez da zuzena. Eta ez genuen eduki inongo aukerarik. Ez genuen eduki foro hori, zuk esaten duzun foro hori. Ez genuen eduki. Mesedez Gorka, foroak egin behar die, eta nolabait diseinatu behar die danok eukitzeko aukerak. Eta pentsatzeko foro batian zeintzuk daren, eta igual bigarren bat egin behar da, beste era batian, edo beste formatu batekin, edo beste partaide batzuekin. Abuztukoa onartuta segurazko bilera bat deitzeko aukera bat zegoela eta biablia izan zeikiela. Erabaki izan momentu honetan igual akatza izan zen modu hortan bideratzea. Aitzatu osun kasu konkretura junda, uste dut hain zuzen Gorrosingunia izan dela eredugarria funtzionamentu aldetik, eta zerbitzu aldetik pandemia sasoi honetan beste herrixen aldian oso zerbitzu txukoen emondala, erabiltzailek ale itortuta dela, eta kanpora begirabe oso ondo funtzionatu da bela. Eta puntualki erabaki horretan akatza sartu baldin bazan, onartzeko arazore barik. Orokorrian, primeran funtzionatu zaban zerbitzuat ustot izan zala. Eta bestearekin, eta konpartituta, beste talde politikotako kidiek momentu honetan, larrialdi mai hortan presentzia eukitzia importantea dela, gogoratu nahiko nuke bere momentuan larrialdi mai hortarako gonbidapena geuke egin ginoala eta uste ginoala egokitza zela, beste herri batzutan ez da nian ala, baina uste dut importantea zala egotia eta ala gonbidatu gintu zintuguen. Aitzatu nahiko nuke edozu modutan lehen zan dutena, larrialdi mai saiatzeko batzutan margenak motza diela eta desde luego kasu hortan saiatuta be danok egoten, momentu batzutan, larrialdi maixaren momentua, importantzia emonda, aurretik jarri beharra egondala, kasua, ostiralekoa. Nahiko nuke benetan zeu presente egotia, baina kasu hortan zeuan margenarekin, usto biharrezkoa basala larrialdi maixa, dekretu ertatzen momentutik eta arratzaldeko tarte hortan aurrera etaratzea, danon presentzia naizta esan posible bermatzea. Uste dut, saiatu jako ginakela eta konpartitzen dut danok egoten, baina badakigun mugak, eta ez dago kasu honetan zeure esku, mugak lanane arabera haundixak izan ezken momentu batzutan, eta saiatu baldin baginkebe batzutan, saia izango da muga horrega inditzia. Alabe, saiatu gaitzezen danok, larrialdi mai hori, esan duna, bihar dekretuaren ondoren deitxibeako dugu, bihar baldin bat publikazioa eta etzi bestera publikazioaren ondoren, aber danok egoteko aukera daukagun eta portazioak itxeko aukera daukagun. Nik uste bi erantzun eman behar dugula, bat Maitek emango du, gonbidapen horren inguruan, eta bestia nik emango dizut. Eta eredugarria dan edo ez dan, adierazleak ateratzen dienean ikusiko dugu kirol zerbitzuaren funtzionamentua eredugarria dan edo ez dan. Eta ez du nik kolokan ipintzen, hainbat gauzetan ondo egon dan. Baina justo ordutegiaren ikuspuntutik, ez da eredugarria. Eta disfrutatu dugu, pizinara juten garenok, disfrutatu dugu oso gutxi. Eta gainera, aukera izan dugunean, jende gutxi zegoelako, aforo askoz gutxi, hartu zan neurri bat, guztiz oker hartu zan. Eta horretaz gain, egun horietan, pentsa hau, zer eredugarria dan, mutil txikiei, 12 urteko neska mutilei, ezien sartzen, pentsa hau, piztinetan, bonua, tarjeta, txartel kredito batekin erosi behar zalako. Zuk uste duzu hori zuzena dela? Eredugarria dela? 12 urteko muteko batek? Eta danok erosten dugu diruarekin, ogisa. Eta han ezin da bono bat sartzeko egun horretan, eredugarria, nik uste hainbat gauza zuzentzeko badarela. Eta horregatik, halako foruak, ondo dare. Ez dela plenoan esan behar dugu. Bai, harritzen abena hain zuzen behori da, halako aportazioa plenora ekarri behar esatea. Eusko guztu foruak, horrek hain zuzen be, larrialdi gobera baten txamponen erabilera guztiz kentzia edo alik eta gutxien erabiltzea proposatzen zen sasoi baten hartutako erabakitza ziren, eta esango nuke larrialdi mai horretan presente zinela. Hain zuzen be esan bakarrik, alik eta espazio gehienetan txamponen erabilera gutxitzi izan zanean helburua. Edo zen modutan, uste dut goiatzela neurri xeak zehaztasunera begiratzera, eta ez dut uste hortarako forua danik. Orokorrean esango nuke, Gorrosingunia,
eta udal zerbitzuak, bai kultura aldetik, bai kirolan esparruan beste batzutan, pandemia sasio honetan be oso ondo funtzionatu arazten jakin dugula danon artean, eta hemendik aurrera espero dut, larrialdi mailan eta beste espazio batzutan erabakiak hartzen denean zentzu horretan jokatzea, eta uztartu ahal izatea danon segurtasun hori, eta aldi berian zerbitzuak herritarrei emoteko aukera bermatzea. Nik ere, nahiko nuke hori, baina, markatu, guk dauzkagun foruak erabiliko dugu ahal dugun moduan edo nahi dugun moduan, bai? Hori lehengo. Bigarrena, ukatzen baldin bazaigu beste foro batien egotia, noski, aprobetxatuko dugu beste bide batzuk. Esatia, ni presente nengoela hasieran larrialdi mailan hori erabaki zenean, bai, ni presente nengoen. Lehentasuna emango diogu horri, noski. Lehentasuna emango diogu dirua ez erabiltzeari, noski. 12 urteko mutil batek ez daukat txartela eta ez du eduki behar. Eta hori ez da zuzena, eta ez da logikoa. Orduan, lehentasuna aldatu barik, eta ni nengoen horretan, zuk esaten duzun, ni nengoen horretan erabaki genuen hori aldatu barik, logika pixka batekin bideratzia badago. Eta hori gertatu da piztinan. Eta honetan igual Maitek erantzutia dauka, gonbidapen. Bai, Maite, ez dakit. Bai. Bai. Entzute jatu, Mikrofona aktibatzen bozu entzute jatu. Azkenengo saiakeria ingo, Maite, ez dakit. Esaten dit ez duela entzuten, ez dakit zer gertatzen den. Esan duzu, nik erantzungo dizut, baina nahi nuen berak erantzutia bera zeuelako. Esan duzu, gonbidatu gintuzuen, larrialdi mailara jutia. Nik uste, gure eskua zabaltzia eta luzatzia lehenengo momentutik izan zen, inungo gonbidapena jaso barik horka, inungo gonbidapena lehenengo momentutik gure laguntza eskaini genizun. Lehenengo momentutik. Mesedez, medaia hori ez ipini. Nik ez dut inolako medaiari jarri, eta ez dut ukatu bezuen borondatia azaldu, hasieratik azaldu dozuela. Esan duten izan da, larrialdi mailako gonbidapena emongontzuela, beste herri batzutan larrialdi mailak osatu denean gobernukidiekin bakarrik. Ez da medaia bat jartzea edo, ez da adieraztia gertaera bat, eta gala izan da. Leku batzutan, Jaurlaritzan kasu, larrialdi mailak gobernukidiekin bakarrik osatu die, eta Bergaran kasuan, larrialdi maila osatu zen, udalkidiok osatzen ditugun talde politikotako ordezkaritzekin eta teknikoekin. Hola, izan dela bakarrik aitzatu dut, beste barik. Nik bakarrik aitzatuko, Eusko Jaurlaritzan holan gertatzen ari dana, eta nik uste oposizioa han ezuela eskaini laguntza, alarma egoera egon barik guk eskaini genuen moduan. Orduan hori be nik adierazi nahi dut. Gure eskaintza, gure laguntza, gure eskua luzatze hori izan zen martxoaren 12an. Ondio, larrialde egoera ez geunden. Eta hala eta guztiz ere, gure laguntza eskaini genuen. Besterik ez. Beste toki batzutan agian oposizioak ez duelan jokatu. Ez dut uste danik esparroa be eremu horretako eztabaidetan sartzeko. Badakit, han be, eztabaida handizak egon diela gobernu eta oposizioen jarreraren inguruan. Uste dut akuizu eta okigula Bergarakoa, Bergaran ekintzak zela izan dien argi azaltzea, zeuek borondatia azaldu zinuen, geuk nolabait guante hori hartu eta larrialdi maila deitzu zaitzuegu, eta horretan lanketa batzuk
konpartiduak itxeko atiak zabaldu ditugu. Horraino, ez dut uste sartuak horinak gainera geu, beste esparru batzutako eztabaidetan, dakigunean ikuspegiak oso diferentia diela hemen bezala. Bakoitzak bere ikuspegi edukiko dau eta irakurketak oso diferenteak izango die. Harritzen nau, hori esatia, Eusko Jaurlaritzako adibidea zuk ipini duzu ez nik. Orduan ez dakiz zergatik da zilegi zuk aipatzea eta nik ezin dut aipatu, ez dela esparrua esaten. Ez dut ulertzen gorka. Bukatzeko, eta uste gainera ez dela gaurko gaixa. Diferentzia nabarmen batekin. Bat da egitate baten, gertaera baten azalpena, bat zeinek osatzen daben labi maixaan, zeinek osatzen daben larrealdi maixa hemen, eta bestian balorazio batzuk itxera sartu za. Ni momentu baten sartu ez naizena balorazioak itxera. Eta horrekin uste dut bukatutzaren moten dutela puntua. Ez dakit beste gairik daukagun. Nik uste gorka ez dala balorazioa, da kronologiara jutia. Besterik ez da balorazio bat, da kronologiara jutia. Eta Eusko Jaurlaritzan kronologiara juten baldin bagara ikusiko dugu oposizioak noiz eskaini zuen laguntza hori, kritika egiteko momentuan. Ez guk egin genuen moduan, martxoaren 12an, besterik ez. Horrekin bukatu nahiko nuke. Martxoaren 12an udal gobernuari eskaini genion gure laguntza eta jarraitzen dugu gure laguntza hori eskaintzen. Honetxekin bukatutzen moten dugu, ia laguntza horrekin eta danon artean neurri hobiak hartzen ditugun hemendik aurrera, ontsi arte saiatu izangan moduan be. Urrengo azaroko plenuan ikusiko ga, espero daigun ordurako herriko baldintzak hobiak izatea eta danon artean hobetze hortan laguntzea.